Gaur ona etorri gara, Emetorres enpresaren aurrera, Nafar enpresa honek Israelgo armagintzarekin kolaboratzen duela salatzeko. Izan ere, bere bezero nagusia IAI, Israel Aerospace Industry da, erabilera militar zein zibilerako hegazkinak ekoizten dituena, ba besteak beste, Israelgo armadarentzat. Dena den ezin dugu harreman ekonomiko hau edo salerosketa harreman hau kasu isolatu bezala ulertu, Espainiar estatuak eta bere enpresek harreman komertzial ugari dituztelako, gainera urtetik urtera ba gora doazenak eta hoien artean armagintzaren sektorea esanguratsuenetako bada. Datu bat ematearren, 2023ko lehen seihilekoan 44 milioi euroko balioko arma salmenta baimendu zuen Espainiako gobernuak. Eta honen aurrean, ba harreman guzti hauek etetea edo etete bai exigitzea dagokigu. Izan ere, Palestinare herriari eta erresistentziari babesa erakusteaz batera badagokigu ere gure inguruan ditugun eta sionismoarekin harremanak dituzten edo konplize diren sektore guzti hauek seinalatzea, salatzea eta konplizitate horiek etetea exigitzea. Eta zergatik diogu hau, Israelgo estatua ez litzatekelako ezer, ez balitz, mendebaldeko gobernu, enpresa eta alderdi ezberdinen babesarengatik. Eta beraz, Israelgo estatuak ez luke posible izango bere proiektu sionista aurrera ematea, palestinar lurren eta herriaren okupazioan eta sarraskian oinarritzen den hori, ez balitz, mendebaldeko aipatutako sektoreen babesagatik. Beraz, dei egiten dugu konplizitate oro seinalatzera eta, konplizitate hori, hain zuzen ere, konplizitate horiek seinalatzeko eta baita palestinar erresistentziari elkartasuna adierazteko, urtarrien 27an, ordizian batzeko deia egiten dugu, bertan CAF seinalatuko dugu, CAF enpresa batez ere, baina horren bitartez ere harreman guztien etetea exigituko dugu, bai ekonomikoak kasuetan bezala, baina baita ere politikoak, diplomatikoak, prentsak dituen prentsa gure iritzia sortzeko daukan ardura, harreman kirolarloko akademikoak eta beste. Thank you.